elkartzaren arrazoia, ba, bueno, gure txuko txistulariok, berrogeita hamar urte bete, aurten, berrogeita hamar urte betetzen ditugula da, arrazoi nagusia, eta, bueno, urteak luzeakun baldin badira ere, ba, bueno, aurtengo urteari, ba, osotasun bat eman izan nahi izan diogu, eta, bueno, ospakizunak urte guztian zehar prestatzea erabaki dugu. Eta, ba, pixka, ba, orain nola urte hasieran gauden, ba, pixka, azaldu nahi dizugu zen diren gure aurtengo helburuak edo egin nahi ditugunak, ez? Eta, bueno, ba, bueno, ekintzaz ekintza edo jugera azalduz, eta, bueno, ba, banan-banan, aurkeztuko dizue, persona bakoitzak. Denik eta den, ba, martxoaren, bigarren aste inguru horretan, ba, txistularien, Euskal Herriko txistularien batzarra, ekarriko dugu horretxuko, eta, bueno, ba, bizko horren xetasuna, ba, Juan Manuel, azaldu dizkitu. Ba, bezperan, ilan amabin, Donostiko txisturari, zabeko, kontzertu bat, labea gareton zea, dute, eta urrun honen, ilan amabin, Euskarriko txisturari guzti, etorriko dira, egun da berrotan bat lagun bat, espero du, urtero egiten da batzarri, eta urten urritxu miskatuta, berrotan bat urten dala eta horretik aurten espatuko du. Goizen kale jira joko du, lehenengo urritxuko txistulari, eta gero da behatzi terretan dut dola. Amar terditan uste neza dako dola, amaik arterditan udaletxen, ba, udaletxeko zea harrera, amabitan batzarra, dominak ere hiru domin, hori asutan, hiru domin, aurten Euskarriko txistularik elkarte eskatutako hiru domin ipiniko dituzte, eta gero hori bukatu dut ondoren, kale jira joz, frontoian, maskari bat ingo dugu. Atxe, pixkat hartiko dugu. Eta, bueno, ba, aspaldetik, pendiente genukan bat egingo dugu. Eta izango da, Ramon Esnaolak, kurretxuko musikariak eta baita ere bandako zuzendari izan zenak, hainbat eta hainbat pieza prestatu zituen, eta bueno, ba, hori horren lanketa bat egingo dugu, eta bueno, horri buruz, ba, Edurneek xeitasunak esplikatuko zaizue. Bueno, ba, Ibonek esaten bezala, Ramon Esnaola kurretxuko musika zalen arten ezagun edo, musika bandan egile izalako zuzendari lanetan enbat urtez, eta bueno, urretxuko txistulari taldearekin ere beti izan do harreman estua. Eta bueno, berak hainbat obra konposatu ditu, urretxuko baserrien izenak eman dizki obra bakoitzai, eta bueno, aspalditik buru hartun neukidun ideia bati ba, forma eman nahi diogu, eta bildu nahi ditugu bere abeste guztik, o bueno, gehienak CD baten, eta bueno, ba, grabatuko dugu CD bat bere abestiekin eta ekainan San Juanak aldera ba, bere aurkezpen egingo du. Aprobetxatuz, ba, bueno, gure txistulari taldea ekaineko San Juanetako ospakizunetan parte hartzen dugula, ba, bueno, horre aurre ikusten dugu diskaren aurkezpena egitea. Eta, bueno. 1960 urteko irailaren 12an egin zuten lehenengoz, lehenengo kale jira, txistulariek, beste hemen dauden hainbat lagunek. Eta jaket data hori izango da, ba, plater fuerteena edo, ba, inguru horretarako gorde dugu. Eta, bueno, nola plater fuertean, ba, Jose Marik espikatuko du. Bueno, bai, esaten, Ibonek esaten zuen moduan, ospakizunak aurten urte osoan egin ditugu, ba, benetan uste dugulako merezi duela, ba, talde bateko berrogeita hamar urte irauteak ba, badu bere zea eta merezi du ospatzeak. Eta urte osoan zehar ingo ditugu bat ekitaldi ezan, baina ekitaldi nagusiak izango dira irailean izango dira. Eta hain zuzen ere, ba, irailean 12an izango da taldeak berrogeita hamar urte beteko dituen eguna. Hain zuzen ere, 1960 urteko Euskal Jai egunean, irailean 12an izan zen urtun ere, izan zen denego dia urtsiko txistulari taldea kaleratu zena, eta egun hartan, ba, kale jira joz, eta ze arratsaldeko
karrozan desfilean, eguardiko kontzertuan, eta hori bere ziren. Ezan, da horten kasualidadean, ba, irailaren amabiare igandekin dator, eta egun hori izango da, aukeratu duguna, ospakizun nagusia egiteko. Ospakizun nagusia hori izango da, geure festatxo bat, ezan, geure ekartzea, ba, tartontan hil dira nameru txistularien aldeko mezalak izango dugu, kale jira bat izango dugu, eta gure azkari bat gure festa. Baina aurreko aste hortan, irailaren seitik amabira bitartean, ba, horri izango ditugu, ba, ordurako egiten ditugun lanen aurkezpena. Ara nola, ba, diguru bat prestatzen nahi gean, deugede bat ere bai, ba, taldaren berrota marrik gauetako historia jasoko dituztenak, bat atrastea. Hortaz aparte, ba, izango ditugu erakusketa bat, hitzaldiak, kontzertu txore bat ere bai, eta hori dana, ba, hori, seitik amabira bitartean. Gero, irailaren 19an Euskal Jaia izango da, bezperan 18an urtero bezala festatako larun batean kontzertu berezia izango da aurten eta 19an Euskal Jaia izan da, ba horreren egin nuke, ba aldan txistore gehienak elkartzea eta arratsaldeko despidamentzat batera ateratzea. Esan beharra dago urte hauetan gure ustez, bueno, mitzat gure zerrendan 236 lagun azaltzen direla garai baten bestean taldeko partaide izan dianak, gutxinez kalejera bajo dutenak, eta horietatik ba, gehienak, aldik eta gehienak ba, juntatzen egin nuke egun horietan, hori irailako zeaten. Eta, bueno, gero hortik horre, ba, bentu nire jaurte bugatzeko horre, ba, beste espakizunen bat beste ingo dugu, konzertu txon bat ingo dugu, segura asko urtero egiten nahi dugu, ba, musika tailerrekoekin, gabon abestiekin da hola, eta musika eskolako jendekin. Eta hori izango litzake, ba, urtean zehar, izango jarrik itatik, gehien bat. Txistu taldeatik anbasa direnei, ba, adi egon daitezela, eta bueno, ba, animatu, ba, besteak beste, ba, aste azkenetan, hemen veteranoek egiten dituzten ensaioetara, eta aktiboki ez bali badere, pasiboki, ba, antolatuko ditugun ekintzetan parte hartzea. Bai, txistulari hori eta bai herritar guztiei.